Bueno, Anjel Mari, ez zekit olako gauzek aurretik esan behar dute dien, no ez, nik ez esatea erabaki dit eta markazak. Bixente Gorosti direkin, ja, duela demoratxo bat, izketan eta Amezketan noiztik hasi gitxuan bertso saio hau antolatzen. Eta bian garbi zeukean, bea alkatetzan sartu zanen zala, 1989 garren aurten aurreko menden, hasi omen zineten saio hau antolatzen. Hasieran herriko plazan, gero frontoien, baina ja urte mordoxka bat, hamarkada baino dezente gehiago, hemen frontoi honetan eginez. Eta gero bigarren galdera, peinak gehienetan kantatuko zian ba. Eta kalkulo bateratzen hasi, eta 1989-tik 2018-ra, 20 urtez segidan kantatu duen hemen. Beraz, markazak 2018-an horre jakitun izan ez izana. 2019-ako jazerbait pentsatuta banean, baina guztu tripetako gaitzako zian eta 2019-an ez izan etorri. Urrungo urtean, 2020-an beste bitxo bat ere azaldu zen, eta hiru urte beranduago, baina bueno, hemen 20 urte segidan kantatu izan hori espertu nahi ginean, baina, eta bitxe, opari xume bat, iretzat, maite izatea baino.
hainbat pasan izo klase, erri bitxia eta irekia, diretzat izan da hause, hemen jendea somatzen danez, nire bertsoaren gose, estimatzen dut ez bazerate, oraindik ere hortaz ase. Laro geirekin kantatu nahiet, Jose Agirrek bezala xe. Laro geirekin kantatu nahiet, Jose Agirrek bezala xe. Badakizu bizitza beti ez da osatzen arrosez, arantzak ere izaten dira, bai baina niz duen gosez. Amezketarrak poztu nahi ditut nere bertsotan ahotsez, hainbeste